Bai, partida oso gorra junda. San Juanen kontra genoko agun, da haue bigarren zigoazten, eta bagenekin hasieratik oso fuertea beharko genula. Eta aurrenengo minututan hortxe aguantatu dugu, aurrenengo 10 minutuko horre ongea, izan da bitaldeko aukerak izan ditu, baina azkenen bi gol sartuzki aurrenengo zatin suerte txarreko pixkat, azkenen barkatze bali mazu azkenen sartu itaizu eta hauxe pasa zaigu. Nez eta gaurkoan porrotarekin geratu etxean, aurreko asteburuan, kanpoan garaipen lortu zenuten. Bai, kanpoan aurreko asteen garaipen importantea lortu genuen, seguentzan kontra jolaste genuen, da aurten esan behar partidu guztik oso lehiatuk izango hiela, eta partidu guztik dena matea jumarra aukeula, eta halaxe. Adibidez zure kasuan, lehenengo urtea da maila igoera honetan zaudena, nola daramazu? Bagenekin lehen urte partiduk irabazten hotxuta dauden, da urte pixka kosta egitea, aurkari guztik oso nivel honeko die, eta ala minima edozein momentuan gola sartze izue, barkatze bali mazu, eta holaxe dago. Gaurkoa partidu importantea genuen, irabaztea genuen ja behin gana asko urbiltzen ginen da sailkapenean nahiko aurren jartze ginen, baina baiek demostratu ekipo nahiela eta nik uste nago izan diela. Ekipo oso intensoa eta asko defensan da asko jotzi eta orduan pixka sufritzen dugu. Eta aurren zatin hor 0-2 junde irabazten baiek, behar Messi baino gehiago eta orduan bigarren parte saiatu da buelta ematen baino ezin izan du. Amaieran, atezen jokalari atera duzue, baina horren honetan ez da ondo atera ez? Bai, bigarren zaten zain nahi dugu, bat bi jarri geha, gertuatu geha, baina jo seitxun hirugarren sartu dugu eta gero ja laugarrena sartzakin batea portero joarratea dugu, baina gaurkon nahiz aukerak izan ez da sartu. Gaurko porrotarekin, markagailu nagusien, sailkapen nagusian, nola geratzen zarete? Leheno behatzigarren nola ginduatzen da, baina 9-10 hor seituko dugu. Pena izan da, aurreatzeko baliozua parti honen, baina ezin izan du izan. Ekipo igo berri izateko nahiko ondo zoazte, sailkapenean? Hasieran kosta nintzen dugu, baina azkeneko lau partidutan 10 puntua eta genitun, da ja pixa goraka juten hasi ginen. Hain berriz partioa duta, aurrengo iraziarkoa. Jakan kontra dukeu, da hori bai partidu zaila izangoa, jumarko dugu 3 puntuk ateatzea, eta sailkapenen hor gaude, gaur irazi izan genuen ja gora behida jartzeko ginen, baina hor segiko dugu hendiken.